Eta, hasiko naiz, ordenean, ez? Eta Ameliari galdetuko dio lehenengo, hain zuzen geratu zaitelako bihotzeko min bat, horrezin bukatua geratu zea, eta gauza garrantzitsu bat aipatu duzu, eta igual orain aprobetxatu dezakezu esplikatzeko, eta da, klasea nola kudeatzen den eskolan, ez da? Kudeatzen, o deskudeatzen, edo zer egiten den, ez da? Zer esango zenuken horren gainean. Nire kezka handi bat da nola kudeatzen den eskola desabantaila ekonomikoa. Nik hori aipatu dut olan oso azalean, ez da, baina nik dut oso gai potoloa dela eta ez diogula behar duen kasua egiten, ez. Ze esaten denean pobrezia heredatzen dela, esaten denean familiaren maila sozioekonomikoa lotuta dagoela umearen emaekin, horrek esan nahi du eskolan gauza batzuk egiten ari direla. Hobeto dakigula lan egiten eskolaren estiloko familien seme-alabekin, klase ertainekoekin, autoktonoekin. Eta besteekin ez dakigula horren ondo lan egiten. Eta hori, ez dakit ez, etxeko lanen gaia oso eztabaidatua izan da, baina etxeko lanak egiteko guraso bat beharrezkoa baldin bada, ama ikasketak dauzkan ama bat eta denbora daukan ama bat beharrezkoa baldin bada, hor arazo bat daukagu, ez? Eta oso potoloa, nik ez dakit zenbat irakasleek pentsatzen duen gai honetaz, etxeko lanak eskatzen dituztenean, ea nola egingo dituzten etxeko lan horiek, honek, horrek eta besteak. Zer behar da, ikasteko institutuan ordenagailua erosi behar da, wifia behar da, batzutan egunkarietan bilatu behar dira gauzak, hor ume batzuk argiki daude abantailan eta beste batzuk desabantailan, baina horren aurrean nik uste dut, badirudi, guk ez dugula hezkuntza sisteman ezer egin behar klase aldagaiarekin, baina da oso aldagai potentea. Eta batzutan hori etorkina gora eta bera kulturartekotasuna osagai horrek dirdir egiten du gehiegi, eta eruditzen zaigu kultur alderdiari egin behar diogula kasu asko, eta batzutan sortzen diren zailtasunak daukate lotura desabantaila ekonomikoan egotearekin eta ez alderdi kulturalekin, ezta? Nire ustez, hau da momentu honetan gai zentral bat eta kasu gutxi egiten zaio. Gero itxingo du gehiago albadut momentu honetan. Jakin nahiko nuke, banaiz bagaran, nolabait etorkinak, lan mundua eta euskara, hiru elementu horiek josten dituzue, eta nola egiten duzuen hori? Zein da lehen motivazioa, edo nola erikatzen dira horiek, edo datorren jende horrek nola egiten da igaro bide hori, ez da? Bertara etorri, lan munduan lehen urratsak eman beharraren horretan nola laguntzen den, eta horre euskara nola insertatzen duzu? Gu saiatzen ari gara, baina berez zarbide askoz antolatuagoak beharko genuke, eta hori ari gara eraikuntzen saiatzen, ez? Ikusi ditugu beste herrialde batzuetan, Europako iparraldean, halako adibideak existitzen dira nun hizkuntza, lanerako prestakuntza, lanmerkatuan sartzea, bat dijoana, eta hor ez gaude guk oraindik. Baina hori lortzen da pausoak egiten, ez? Edo aurrera egiten, eta hortan ari gara, eta gure helburua da alde batetik sensibilizazio lana, hasteko jenden gana iristeko, ez da askotan prozesu berdina hemengo pertsona batzuen gana iristea, kartel bat jarri edo interneten
albiste bat jarri baizik eta iritsi behar da pertsonen gana. Gero gure taldetan egiten dugu bai sensibilizazio lan bat hemengo egoera soziolinguistikoa ulertzeko, eta gure ikastarotan parte hartzen duten pertsonei ere baliabide eskaintzea, hizkuntza baliabideak batez ere arautu ez dauden sektorentzako momentu honetan etxeko langileentzat, adibidez, ostalaritza sektorea, bai hizkuntza industria edo beste lan fisikoentzat ere, eta saiatzen ari gara gero instituzioekin elkarlana egitea udaletxeko lan orientatzaileekin edo lanbide garapen agentzia eta hor sektor horretan ari direnak zahar bat lortzea bai hizkuntza baliabideak, bai lan merkatuen zarbidea eta bai behar diren formazioak, titulun homologazioak eta Aminatak aipatu ditun gai askok hor pertsonak aurkitzea alako jarrera, baina oso momentu enten oso formatu txiki batean edo kopuru txikiko jenden gana iristen gara eta nahi dugu jende gehiago tara iristea zen justu Aminatak kontatu zuen esperientzian ikusi dugu ere zein garrantzitsua den batez ere emakumeentzat aurkitzea norbait herrian sartzea, pertsonak ezagutzea aukerak eskaintzen dizuna. Ni naiz oso aditu honetan, baina inpresioa dakat, adibidez banaiz bagara batek egiten duen lana, dela erakundek egiten ez duten lan hori, ez? Alegia, esan nahi dut, eta gure begiradatik bentsat, euskeratik nolabait, harrera, ongi etorria, hemen gaude, hemen dituzu bide hauek, leku hauek, eskola hauek, behar duzuna, ze behar duzu, non bizi, non ezote duten, banaiz bagarak, eta beste erakunde asko, zuek ere lan egiten duzuenak, ez? Eta ezote dan erakunde ofizialek edo huts egiten duten leku bat betetzen ari zareten. Bai, kontua da nola iritsi erakunde horiek, erakundeak lan hori egiteari, ez? Eta hor nik ere esango nuke kulturalki ustut nik beste ikuspegi bat daukata zen nire ustez lan hori egin behar da eta gero erakundeak barkuan sartu eta askotan lan hori egin beharra eta erakundeak utsuneak edo erakunden utsune aldarrikatzea bakarrik ez da nahikoa. Eta askotan aldarrikapenak geratzen dira gero betirako nunbaiten zeren erantzunak ez da iristen. Nire ustez eraiki behar da lan hori, erakundekin edo erakunderik gabe eta lan egin behar da erakundeak ulertaraztea lan hori beharrezkoa dela. Eta erakunden kasutan, ere askotan akatsa bertan datza erakunden funtzionamenduan ikusten dugu baita udaletxe txiki batean, adibidez, enplegu zaila ez daki zer egiten duen euskera zaila eta alderantziz ez da, eta gizarte zaila ez daki zer egiten duen euskera eta zer egiten du enplegua. Orduan, hor dago lan bat, ulertzea gizartaratze prozesu edo lanerazte prozesu edo hizkuntzaren zarbide prozesua elkarrekin egitea, ez ikuspegi desberdinetatik eta nire ustez garrantzitsua da euskalgintzan adibidez ere euskera planetan anitstasunaren gaia ez da existitzen edo nik dakidanez behintzat euskera plana egiten bada enpresa batean ez da berriziki kontuen hartzen hemen
lan egiten, edo hemen lan egiten dute atzerritarrak edo etorkinak hemen lan egiteko zer beharko genuke, edo nola iritsi talentoa edo kanpotik etortzen diren pertsonak ikasketa maila altua daukana, hemen ere beraien talentua nunbait aplikatzea enpresa batean eta euskaraz lan egin ahal izateko. Eta hor daude hainbat gaia nik ustut alderdi guztietatik eraiki egin behar da, eta gero emaitza hori nolabait batu elkarrekin eta ez bata besten kontra. Zuk nola topatu zenuen, Petra? Nola iritsi zinen eta zer jaso zenuen? am na association bu boo xam dañuy jàngal euskera donc c'est là dem c'est la xam Petra mu commencé jàng foofu euskera mois d'avril la tombé nag ma jàng avril mai juin école bi daal di tëj bi mu tijjee nag c'est la commencé jàng ma dugg AICA. Iritsi nintzenean emakume kolonbiar bat ezagutu nuen eta beraren bitartez ezagutu nuen Petra eta bueno, berak lagundu zidan euskera ikasteko nula puntatu eta gauza guzti horiekin berak lagundu zidan eta horrela hasi nintzen AICAn ikasten. Si sama xalaat nag Banage Vagara mu ngi def liggéey bu am solo ndax fépp foo fi dem naan da ngay jàng euskera da ngay fay man liggéey bi may liggéey lu ci bëri damay attender nit toujours ñun duñ joxe cours euskera ñun cours castellano la ñuy joxe ci association duñ jàngal euskera même bu ma attenderee nit toujours dañ lay digal ni la euskera am na solo nga jàng euskera mais bu ñu leen waxee ni leen amul benn possibilité bu dul fay xaalis ñu bëri duñ sawarati. Bueno, ikusten du zailtasun badala, euskara ikasteko beti ere ordaindu egin behar dela, ez? Eta hori askotan zailtasun badala, suposatzen dut, dirua ez daukan jendearentzako, ez? Comme li ma wax sax ñun duñu jàngale euskera ci association duñu joxe cours euskera cours castellano la ñuy joxe mais toujours dañuy diggal ñi nga xam dañ fay ñëw pour ñu jàng euskera ndax langue am importance yi. Bai, asoziazioan ez da euskera erakusten, gaztelera kurtsuak badaude, baina beti ere ordaindu behar izan dugu euskera ikasi ahal izateko. ñu ci bëri nag ñu ci bëri la plupart li tax duñu dem jàngi mooy dangay fay. Banage Vagara kese ngay dem jàngi te doo fay. Ordaindu behar dela euskera ikasteko eta Banage Vagarak aukera hori ematen ziola. Ordaindu behar ezaguna. Y pues también un poquito de lo que decía nuestra compañera de mesa, que íbamos a man toujours damay xalaat ni est-ce que politique de acogida am na fii ndax doy na waar. Askotan pentsatzen du ere, egitan existitzea da, benetazko harrera politika bat, ezta? Hizkuntza gehiago eduki, ate gehiago irekitzeko daukate eta giltzak dira, ez, hizkuntza bakoitza. Horregatik, importantzia eman dugu bere garaian, eta normaltasuna batekin ez egoen erolako eztabaidarik eta gainero Tolosan bizi eta euskaraz jakitea, pixka, arrarroa, ez? Así que betetzeko pixka normaltasunaekin, honekin jarraitzen. Bueno, nik galdetu nahi diote Jesikari berak kontatu zian pasarte bat, niri atentzioan antzidana nolabait gure gizartearen ispilu bat jarri zegolako, ez? Eta berak esan zidan gaur etorri zara zure etniako tabaluen jantziarekin
baina zuk esan zenean ona iritsi arte, etzinela sekula dendetara joan erropa erostera, ez? Hemen egiten dugun hori, noragoaz gaur larunbat arratsaldean erropa erostera, ez? Eta hori hemen ezagutu duzula, ez? Gustatuko litzaidake pixkat hori esplikatu dezazuen. Ze uste dut ematen duela, gure bizitza kapitalista konsumistaren ispilu oso eder bat jartzen digula aurrean, ez da? Como no tengo traductor yo, pues les voy a responder en español. Lo que dice Lorea es verdad. Cuando yo estaba en mi país, nunca he conocido la sensación de poder elegir tu propia ropa, de poder ir a ver las rebajas o las temporadas nuevas, o cosas nuevas que salen, pero por el hecho de que los indígenas, los quichuas como yo, han salido a otros países en busca de una vida mejor. Entonces, ¿qué tienes con ello? Que en mi caso, que mis padres viajaron, mis tíos viajaron. Entonces, ellos mandaban ropa de aquí a mi país. Entonces, yo ya no tenía la necesidad de salir a las tiendas a comprar. Lo único que salía a comprar era el uniforme de la escuela. Porque eso, si no llevas planchado y bien limpio, no te dejan entrar. Entonces, por eso a mí no me hacía falta en plan salir a gastar, comprar ropa. Y eso es algo que yo vivía aquí, que dije, ostras, pues puedo yo elegir mi ropa, ¿no? O en el caso de mi hermana, que siempre la hermana mayor le compraron nuevo y a la hermana menor, ya saben, ¿no? Lo de la hermana mayor es para la menor. Pues eso. Entonces, nunca, si no era por un caso extremo de que se te rompió el zapato o así, nunca he ido de compras así con amigas. Ahora yo puedo salir. Es más, hoy saliendo de aquí voy a ir de compras con mi madre. Sí. Y entonces, cuando tú viajas, cuando tú conoces lugares nuevos, cuando tú conoces gente nueva, vas aprendiendo, vas conociendo un mundo nuevo que dices, yo estaba en un mundo que tan chiquitito, que te hacías menos a los demás. En mi caso, en mi país, hay lo que nosotros reflejamos indígenas y mestizos. Los indígenas serían gente como yo y los mestizos gente como vosotros. Entonces, yo creo que en ese lugar no puedo decir concretamente, pero la gente mestiza sí que es un poco más como adaptada a la vida de aquí, que sale, que va al cine, que va a tomar algo, pero la gente indígena no. Y yo creo que es eso de viajar, de buscar una vida mejor, que te influye ahora a comportarte o a hacer o a adaptar diferentes formas de ser. En este caso, pues yo ahora ya no dejo que nadie me mande ropa, lo quiero elegir yo. Y entonces, poco a poco, todos estos cambios te van influyendo, tus pensamientos, tus ideales, todo va cambiando. La gente que sigue en mi país, pues, seguirá pensando lo mismo que antes de yo venir, pero una vez que sales, te puede influir de manera positiva y negativa. Entonces yo creo que el conocer cosas de aquí, para mí, en mi vida, ha influido de manera positiva. Eta Arana, zuri galdetuko nizuke, segurazki galdera eurozentriko batetik, eta zuk zergatik jazten duzu zapia, edo beste modu batea esan da, lehen esan duzu nolabait, emakume taldetara joan, edo emakume feministen taldetara joan, eta zarpiakin agertu, eta entzun izan dezula, behinzu ezin zara feminista izan, ez? Nola argudiatzen duzu, nola zer erantzuten duzu horren aurrean? Zapia, azteko, oso simplea da, nire religioko praktikoa bat da. Batzuk horrela praktikatzen dugu, baztiak zapirik gabe, besteak nahi duen moduan egiten du
hori, eta da nire religioko praktika. Eta batzutan hori ez, esaten dute feminista izateak, eta musulman izateak ez die batera juten, kontradiktoria diela, eta eta gainera hori ateioak izaten dienak bat esaten dute, eta religio horik, telebistatik eta egunkaritik linea batzuk erakuri ondoren iritsa ematen dute. Eta, ara usteko, gauz bat da nire bizitza espirituala, nola emozional ditugan, espirituala ditugan, ze arrauak ditut eta nola betetzen ditut hori, eta beste idea nire eskubideak, feminismoa, emakume bezala, ama bezala, diebi gauzak batera oso, eta gainera oso ondo batera joten dienak, eta gainera nire religioan emakumea respetatzen da, hori da beste itzaldeko usteot gaia, baina batera joten diela, joteko badauka, ez? Baina gizartu honetan beste iritsiak daudelako, eta horregatik batzutan oztopo horiekin topatzen gea, baina hori apurtzea ere gure lana da, nire uste dut, kanpotarrak bezala, eta nire kasutan musulmana bezala horrelako estereotipo ere aurka egitea, horrelako lekutan agertu eta iritseak, eta gu religioa eta feminismoa nola bizitzen garen izatea, kontatzea, jendea bihain iritsen nolabait agian prozesu luzia izango da, denbora behar dula, baina jongo dia aldatzen eta ikusten emakume bakoitza, lehen esan duan bezala, bere borroka dauka eta bere gauzak borroka bizitzeko modu ezberdina dauka. Ez da izan behar kultura ezberdineko emakumeak, kultura berdineko emakumeak ere bai, borrokatzen dute modu ezberdinetan eta gainera bihar dute gauz ezberdinak, ezin dugu guztik regla batekin jarri eta pertsonak altu eta basuakia beharrak ere horrela aldatzen dela eta emakume motak ere bai gizarte berdinean eta kultura ezberdinetan dizberdinen delako. Egitasun niri galdera hori. Amelia, zergatik etorri zara horrela jantzita? Ez dut pentsatzen, horiek hitz egiten ari ziren bitartean, betikoa ez, batzuei galdetzen zaie, eta beste batzuei, ez, eta nik dut, nola etorri naiz ni begira, eta konturatu naiz gauza bat zuekin partekatzeko. Ikusten duzue kamiseta hau da emakume kamiseta bat. Ze gizonen kamisetak heltzen dira onaino. Gaur niri hobeto etorriko litzaidake Julenek eramaten duena, ze ostuta nago, baina etorri naiz nire emakume kamiseta batekin, eta klaro, horrelakoak ez dira gizonentzat, nire kulturan dira emakumeentzat. Orduan nik ere, nire gizartean dode genero aginduei egiten diet kasu batzutan eta gaur da horietako bat, ezta? Bueno, Kanpotik etortzen zareten emakumeak sare informalak edo dena delakoak osatzen dituzue beharraren arabera edo egoera beretsuan ikusten zaretelako eta igual Taranak ere erantzun lezake eta alabarin bada sareak edo bereziki zeuen artean harremantzen bazarete eta hori ze harreman sortzen den edo ze harreman neza sortzen den edo nola sortzen den bertako emakumeekin. dañuy ñëw ñun ñëpp nekk jigéen joo xam ne li ñuy boole mooy le fait que ñu nekk jigéen boo xam ni dafa émigré man par exemple facilité bi nga xam ne moom laa am gis benn jigéen par exemple bu jógee latino américain wala india wala Rhodesia ma contacté ka wax ak moom comme dafay nekk facilité boo xam ni day mel ni ku naturel. Bai, ez dut uste beste sare kontu bat danik, baizik eta gehiago ikusten dugunean gu bezala inmigrantea dan eta emakumea dan pertsona bat zuzenean afinitateagatik
seguru aski berarekin kontaktuan jarriko geha, ez? Edo egingo diogu, edo uste dut gehiago dela empatia kontu bat. bu ñuy wax REED li koy indi peut-être mooy bu ñu demee ba bokk ci milieu associatif bu bokkee ci association mbaa dara boobu si la REED di commencé juddu mais bu fekkente ne associé wuñ defuñu dara du am du doon agenda REED mais contact personnel boo xam li koy facilité mooy loolu moo sànq. Bai, lehendabizikoz naiz eta pertsonak banaka hitzegi ezagutu, hortikan jaiotzen dira gero asoziazioak. Bai, jaiotzen dira kontaktu horien bidez, pixkanaka juten dira sortzen eta jaiotzen asoziazio ezberdinak. Man mun naa wax ne am nañ REED ndax li ñuy comme li ma wax sànq li ñu nekk association AMER jigéen ñu bëri di fa ñëw yoo xam ne bokkuñu réew bokkuñu kii dañuy dem ba am REED boobu moo ñuy may ñuy jàppalante ndax am nañ soxla yoo xam ne mënuñu koo couvrir ndax man par exemple aw ma fi sama yaay wala sama papa boo xam ne mën na ma téyel sama doom li ma am mooy sama xarit immigré boo xam ne no me importa de donde venga li ma gën a amal solo mooy déggoo nañu mun na ma jàppale mun naa ko jàppale. Asoziazioen bidez ere egia da lortzen degula. Nire kasuan ama eta aitarik gabe, hemen gabe. Gehiago asoziazioen bidez laguntzak eta behar batzuk betetzen saiatzen gara, ez? Ba, imaginatu ez daukatzen norekin utzi nire aurra, gautzuk zuri emango dizut zaintzeko, eta bihar zuk nire lagunduko diazu. Azkenean, sare bezala gehiago da laguntzeko edo behar horiek betetzeko beti ere jakitea norbait hor daukazula. Ñun nag tamit bu dee peut-être village yu bëri amuñu chance boobu ñun xam ne am nañ ko Hernani te dañ koy faral di wax lu bëri chance bi ñu am ñun foofu mooy li ma wax sànq milieu association bi donc ñu xamante jéem a jàppalante man sama bopp am na instant boo xam ne damay yor ñetti xale ci sama kër wala sama bureau bu may liggéeyee damay liggéey yor xale bu ndaw boo xam ne yaayam dañ ko woo entrevista wala ñu woo ko liggéey wala ñu woo ko leneen may liggéey ci bureau ba pare yor xale boobu di ko nax. Hernanira iristeak eman didan sortea da, zuzenean asoziazioan sartu ahal izatea. Eta, naiz eta ni lanean egon edo entrevista batean egon, beti ere, nik bain etxean irume ditut, beti ere laguntu diate, gauza hau nik nire bizitza egin ahal izaten, ez? Bai lanera juten, entrevista bat egiten edo horrelako gauzetan. Ni aipatu dudan bezala, nire adibidez komunitatea ez neukan, eta askotan bakarra ibili nintzelako, esperientzia hori eukilako, Tolosa bezalako herri nahiko txikian, ikusitut, egoera horretan dauen emakume asko daudela, eta gainera gizartean gaude, baina ez gaituzte ikusten, gaudeko transparentiak bezala batzutan ematen du, eta uste horregatik batzutan ez dakit, Euskararako planetan, berdintasunako planetan, biolentziako protokoluan ez agertzen, linea bat jartzen dute. Emakume refuxiatu eta kanpotarrako gauz bat. Horrelako egoeretan, bereziki atala bat uste egon behar dela, anistasunai begira, eta honen kudeaketaekin. Horregatik, emakume bezala bildu ginen, gauzak egiteko, eta sortu ginen hori elkarte bat, ez dakit erderazko klasiakekin, hemengo kultura nolabait ezagutzuakekin, ez dakit herria guztiakoken ez. Izan nahi dut, gizartearen partea gerrela, eta parte hartu behar dugu, egon behar dira gure aukian ez. Gizartean bakoitza bali mauka bera aukia, guk ere egon behar dira emakumeek bezala. Eta zare bezala joten badia, eta gehien bat zara honetan egoten gira, gurean behintzat gaude edozein lekuko emakumeek, baina bertakoak ere badaude, tolosarrak bezala, herritarrak bezala, ez bakarrik, irla bat moduan bakarrik kanpotarrak, ez?
egongo emakumeak eta gure beharra ezberdinak entzunez, hori, umea zaintzeko norbait behar badu, ez dakit zerbait behar badu, ospitalen dago eta umeak zaintzeko ez dago ino, horrelako egoerak batzutan ez gaude kubrituta, eta egoera beharrak dira, ez? Bertako pertsona horrelako egoeran edozein zeinikide eskatzen dio, eta guk ez daukagu, horregatik zareko lana oso importantea da, eta gero eta fuerteago izan behar da, emakumeak jabekuntza nolabait euki behar dute gai honetan, eta bidea elkartea sortzea baldin bada, sortzen da, eta ekimenak egiten ditugu, eta ere bai, gizartean antolatzen den ekimenak kalean egon nahi dugu ere bai, parte hartzen eta egoten ez. Euskara lotu duzu ikasketekin eta lana lortzeko aukerekin, bai? Esaten du, niretzat komunikazio tresna ere bada. 8 urte hauetan, 8 urte ez 6 dira, euskara ez ikasteak beste batzuk zurekin euskara ez hitz egin ahal izatea dakar. Nola ikusten duzu hori? Cuando ves el día a día o en los buses escuchar hablar euskera, siempre algo que no entiendes y tú intentas pero no puedes, te da una impotencia. Entonces yo sentía eso, donde quiero entender, quiero saber qué dicen. Hasta por cotillas, ¿no? Pero nunca nunca sentí esa necesidad de tengo que aprender, porque yo creo que cuando ya tú tienes tus años, si no es algo obligado, por ejemplo, euskera, si me preguntan, ¿quiero aprenderlo? Diría que no, pero ¿tengo la necesidad de hacerlo? Diría que sí. Entonces, si a mí no me obligan a aprender euskera, yo en estos días no lo haría. Pero claro, si yo en un momento dado sigo viviendo aquí en el País Vasco, dependo de cómo trabajo aquí para seguir adelante, tengo que aprender euskera sí o sí. ¿Por qué? Porque en el trabajo, en el estudio, es algo necesario. Yo quería seguir magisterio aquí en el País Vasco. Y si quería aprender magisterio tenía que irme para España, ¿no? Para el sur, porque decían que magisterio, si no sabes euskera, ¿cómo vas a ser maestra? Entonces, en estos días te replanteas todo, dices, en su momento no te obligaron, y ahora, ¿por qué sí? ¿Por qué sí cuando yo entré a bachiller me dijeron no es obligatorio? ¿Por qué si yo quiero seguir estudiando? Ahora me dicen que sí es obligatorio. Entonces yo creo que es un contra de los dos, de mi parte, de que no he dicho esa necesidad de quiero aprender ahora, pero también los de aquí, en plan de sí. Porque unos años quitan y otros luego lo exigen. Entonces debería ser algo continuo, debería ser desde, si un extranjero viene aquí, tener todas las facilidades para él, para que se les enseñe euskera, pero no cortarle en bachiller, decir, a partir de ahora solo hay una clase de euskera que se impartirá y no sé qué. Y los que vienen directamente para bachiller, como me sucedió a mí, me dijeron, tú estás exenta y no tienes por qué recibir euskera. Y entonces, claro, yo perdí el interés. Yo ya les digo, yo sé el agur y el kaisho. ¿Por qué? Porque eso en clases todos los días lo escuchas y ya de lógica ya sabes que es adiós y eso, pero como les digo, es un contra. Uno por no poner de mi parte, y sí que lo necesito para trabajar, obviamente si sigo aquí, y otra pues porque es eso, me lo quitaron cuando en bachiller. Si me hubiesen obligado yo a estas alturas, creo que estaría como ellas, no necesitan de un traductor y entendiendo y respondiéndole a ustedes en euskera, como se debería. Beste galdera da zuretzako, kitxo ikasteko modurik edo kontakturik Euskal Herrian, baute dago? Berro hemen lana duzu. Miren, es la primera vez que yo vengo a un sitio como este
Lo conocí fue en cadena, la verdad, que contactó con este y llegaron a mí. No soy de hablar quichua, es la primera vez que lo hago aquí, no, para bien o para mal ya lo hice. Entonces, es como que si lo tengo que hacer me encantaría, obviamente. A ver, a mí también, como a ustedes les encanta que la gente aprenda euskera, ¿no? Y dice, puedo expresarme. A mí también me encantaría encontrarme con un vasco y hablar en quichua, ¿cómo no? Entonces, si en un futuro se tiene que aprender quichua o montar algo aquí también para que los vascos se interesen por mi idioma, pues estaría genial. Y si yo participo en ello, pues mucho mejor. Euskal Herriko aniztasun kulturartekotasun egoeran, zer leku, zer zentraltasun ematen diozue euskara hizkuntzari? Errepikatu dezaket lehen esan dudana nire zaldian, ez herri hau euskeraz pentsatuko da edo ez da izango. Nik zentraltasun osoa emango nuke, eta baina hori dakar hemen aipatu ditugun gai guztiak, ez? Hori dakar pertsona guztiei aukerak emateko, euskeraz bizitzeko, eta hori ez da lortzen egun batetik bestera baizik eta progresibokoki, eta aztertu behar da zeintzuk dira pauso garrantzitsuak, nola eraiki pauso horiek arlo ezberdinetan, bai eskolan, bai gizartearen elkar bizitzan, bai eskola, aurren eskola, baina baita ere batxiergo edo goi mailako ikasketetan, zen justo Jessicak aipatu duen exenta figura hori guk ere askotan topo egiten dugu gure elkartean, eta exenta hori esan nahi du justo bere kasuan bezala desakariatzen edo deskarriatzen duzu pertsona bat guztiz euskeraren ibilbidetik, eta nire kasuan hasi nintzen euskera ikasten 32 urtekin. Orduan pertsona bat ona etortzen bada 16 urtekin edo inkluso 25 urtekin, da absurdo bat ez aukera emateko bizitza osoa bere aurrean daukana euskera ikasteko, ez baina egon behar dira formulak nola egin hori progresiboak eta modu desberdinetakoak, berriak ere, eta orduan hori alde batetik eta beste aldetik egon behar da gizartearen naia, euskera bizitzen denaren naia ere, hori kulturaniztasuna euskeraz bizitzeko, eta hori ere esan behar da askotan bizi da aniztasuna erderaz, eta askoz erresagoa da, eta nire esperientzia hori izan nuen hasieran ona etortzekoan, oso errez sartu ahalko nintzen erderaz bizi diren zirkuloetan, zen pertsona asko ere, erderaz bizi diren pertsona askoren jatorria Espainiakoa da, iritsi ziren garai batean, edo beraien gurasoak iritsi ziren etorkin bezala ona, badago beste irekitasuna hori erresteko, zailtasun gehiago da, anitztasunean euskeraz bizitzeko, esan dakoa bi aldetatik iritsi behar da zentraltasun horretara. Bertako jendearen gandik, beste lekutan jaiotako eta hemen bizi garen herritaren gan iristen dien mezuak ez die berdinak, ez? Batzuentzako euskera da bizitza, dana egiten dute eguneko euskeraz, beste Donostin bizi nintzen urte pare bat, eta han euskeraz ez egiteko eta gaur egun ere bai, batzutan bertako jende eskatu diate aldatzea erderari, ez dutelako ulertzen ez. Horrelako mezuak iristen badira, ez dakizu argi, zer da, ze importantzia ematen du gizarte hori, bai, eraikunde aldetikan, hizkuntza eta osakidetza eta lanpostua lortu nahi baduzu, ez dakitze maila eduki behar duzula, eta bai, hori eskatzen dute, eta jendea
daude, nolabait derrigorriztuta euskera ikastea. Lan fijo euken nahi baduzu, udalan nahi baduzu, hau ez? Agian horrelako mezuak nolabait horrekatuta iritsi behar zaigu, jakin behar dugula, gizarte honentzako bere ama hizkuntza zer da? Batzuk esaten dute jo, ni ondo nago, 60 urte horrela bizi nintzen euskera jakin gabe, eta hain posik ez. Besteak ez, aspeiten bizi bazia, han 100% etzeingo duzu, eta gainera hango dialektuekin, baina Gasteizera joten bazia, eta gainera hiriburua da Bilbon bertan, ze importantzia ematen da, eta ze mesua iristen zaigu ez. Eta horregatik, mesu berdina, mesu bat, antzekoa ez dagolako, etortzen dien pertsonak gure jakintzaren, biharraren arabera, erabakitzen dugu, bihar dut, ez dut bihar, osakitetzen lan egingo dut ala ez, kliniko pribatuan egingo dut lan eta horrela nire bizitza pasako. Horregatik, gukia erabakitzen dugu, ze papera dauka euskera, ez, nire bizitzan eta nire lan bizitzan eta bizitza personalan eta abar, no? Horregatik, hori oso importantia da, nolabait gizartea erabakitzeko zer da euskera guztientzako, gizarte osoentzako. Ni hasieran etortzekoan, inorrek ez ditezan euskerara hainbeste importantzia ematen zelako, agian Donostia iritsi nintzelako. Hasieran Tolosara joten baniz, agian euskera gara baina hobeto hitz egingo nuke, ez? Baina, bueno, horregatik, mezu hori oso importantia da, gure gara iristen da mesua. Nik galdera horri erantzuna emateko esango nuke, nik ere zentralidade osoa ematen dio dela, baina ez dakit gure gizarteak ematen dion. Eta niri Kataluniako egoerak izugarrizko inbidia ematen dit, hor eskolatzen zara eta katalana da eskolako hizkuntza, kito, ez da ezer aukeratu behar, ez duzu ezer esentzi horik edo ez dakiz zer ez. Orduan gure gora desberdina da tamalez eta horregatik begira, Jesikak esan duena bat dator lehen aipatzen nuen gai batekin ez, nik sentitzen dut trampa egiten diegula etorkinei. Orduan, esaten zaio, zuk ez duzu behar, A eredua hor dago edo B eredua hor dago, baina gero, lan egiteko garaia heltzen denean, desabantailak hor daude ez. Claro, etxeak garbitzeko edo etxeak eraikitzeko ez da euskera behar, hori baldin bada etorkinentzat pentsatuta daukaguna edo pentsatu gabe ere egiten ari garen bidea, orduan ondo goaz, baina bestela ez. Eta nik uste dut horrek ere behar du, ez dakit ez, gure aldetik hausnarketa handi bat, nire ustez, zer egiten ari garen, ume hoien, ez familia hoien umeekin. Hemen, entzuten ari gara 15 urteotan ez, immigrazio fenomenoa berria da, guretzat, ikusten ari gara beste leku batzuetan zer egiten ari den, eta ze gaizki ateratzen ari zaien, Frantzian, Bretaña handian guk hobeto egingo dugu, garaiz gaude, kopuruak dira kudeagarriak, hori entzuten ari gara momentu oro, urtea pasatzen dira eta kudeak eta hori hezkuntzan ez da ikusten ari. 20 urte barru ikusiko dugu ondorioak zentzu diren, ez da, baina hor dago kontua, ez. Adibide bat, ikerketek esaten dute, ume bat eskolatzen beste leku batetik etorri da, eskolatzen da, patioan aritzeko, parkean aritzeko behar duen hizkuntza. Ikasteko beharrezkoa da, ez da denbora luzean behar, ez? 6 hilabete, 2 urte gehien jota eta jabazara gai, ez? Lagun artean aritzeko, baina eskolako hizkuntza menperatzeko behar dira 5 urte. 5-7 urte. Testu konplejoak ulertzeko eskolako hizkuntzan ondo ekoizteko eta barez. Eta, gure sistemak jartzen du errefortzua 2 urtez. Eta gero, hor konpon. Baina, 2 urte pasatu ondoren, ume horiek oraindik beharrak dituzte, ez dira heldu besteen mailara hizkuntzari dagokionez. Eta hizkuntza ez badute ondo menperatzen,
materiak, hizkuntza horretan ematen diren materiak, ez dira ondo ulertzen, ez dira ondo ikasten, ez? Orduan hor daukagu izugarrizko erronka eta nik esango nuke gure administrazioa oso zikoitza dela baliabidei dagokienez, eta hori da arrazoi bat azaltzen duena zergatik ikastetxeetan ume hauek ez diren ongi etorriak besteak beste. Claro, premia espezifikoak dauzkate luze batzutan, eskolako hizkuntza edo hizkuntzak ez badakizkizu, premia espezifikoak luzeak dira. Eta baliabide gutxi eta ezintasuna eta batzutan egon ezina, ez? Da arrazoietako bat. Bueno, bukatuko dugu, bai ingurua. Eskerrik asko Amelia, eskerrik asko Petra, eskerrik asko Tarana, eskerrik asko Jessica, eskerrik asko Antxon, eskerrik asko Aminata, eskerrik asko Unai, eta honekin ia bukatzen dugu jardunaldia, baina zera bat. Eskerrik asko Usurbilek du, 11 altxor gordeta, orain sabelak utxak dauzkagu eta buruak beteta. Baina euskaldunta zuzenak era, ta naizta sardoak tenta, azken saioa egin behar dugu hitza eman genuen ta. Azken saioa egin behar dugu hitza eman genuen ta. Pensamentuak mekarik badu, egunotan usurbilda, gaurko dosia jaso ondoren bota dezagun xiringa. Privilegiatu bat sentitzen naiz, lehen banintzela jakinda. Gaurkoan ere nijo alako korapilo bat eginda. Gaurkoan ere nijo alako korapilo bat eginda. Ari muturrak hemen txegenden, urrutietan arila. 11 ahots, 11 lagunta, 11 maratila. Nola lotuta txirik ordatu, nola nasta korapila. Elegantea geratu zaigun lauertzeko borobila. Elegantea geratu zaigun lauertzeko borobila. Futbol zelaiak patiotan jarriz, banaka eta binaka, aniztasuna proklamatuaz, sentituaz demokrata. Aditu dugu gaur Ameliak pintatu duigun estampa, ta iruditzen zait eiten diogula gure buruari trampa. Ta iruditzen zait eiten diogula gure buruari trampa. Trampa dexente egiten dira, gaur gutxi gotena dela. Zer pentsatua emango zigun gaiak pentsa bazeudela. Ta badenean borondatea, gogoa eta nibela. Iruditu zait gaur kitsua ere entenditzen genuela. Iruditu
zait gaur kitsua ere entenditzen genuela. Kitsua entzundan nik flipatu dut, flipatu duzun bezala. Itza eta pizza segi ta segi, ze sermoi ze karrusela. Gero itzulpen irakurria, motz-motza nola bestela. Maialen gaurre iruditu zait euskera lehorra dela. Maialen gaurre iruditu zait euskera lehorra dela. Lehorra dela euskera noski, lehorregi segurasko. Berak ordeak kitsua zetzeukan hainbeste rollo eta lasto. Eta aditzen degun garaian, Espainia eta País Basko. Ia dena ulertu dugu, entenditu gabe asko. Ia dena ulertu dugu, entenditu gabe asko. Baina gehiago bazeuden eta hortan zentratu gaitezen. Wolofak badu nahikoa arte, nahiko indarta nahiko zen. Berea argi esaten zuen, ta argi ez pazen ozen. Eta gainera enpeinatzen zen itzultzailea zuzentzen. Eta gainera enpeinatzen zen itzultzailea zuzentzen. Lau bost hizkuntza badakizkita, ez die egiten ies. Hitz bat edo bi zuzendu ditu gehiegi bat adibidez. Nik harridura handiena nun, alere unairen bidez. Wolofa mundial ulertzen zuen eta euskera berriz ez. Wolofa mundial ulertzen zuen eta euskara berriz ez. Itzultzailetza eta sorkuntza ez aldira bi genero. Jardunalditan batu direnak, baina batzerik balego. Maialen berriz ipurdi bistan, geratzen gabiltza edo. Azalai buruz txisteak eiten mamia entzunta gero. Azalai buruz txisteak eiten mamia entzunta gero. Barne borroka batean gaude, ezin harturik atseden. Kanpoko hauen ahotsak entzun autokritikak zekemen. Nik pentsatzen dut gu askorengan, kulpa bat bazela hemen. Eta ez dakit kulpa bera ere paternalista ez ote den. Eta ez dakit kulpa bera ere paternalista ez ote den.
Horrekin kao utzi nauzu naiz, nahi nioken buelta eman. Une honetan bi problema latz dauzkadalako niregan. Lehenbizikoa ez dakidala, zehat zer sentitzen dedan. Ta bigarrena ez dakidala zer sentitu dezakedan. Ta bigarrena ez dakidala zer sentitu dezakedan. Itz luze eta itz potolotan, gati batu egin gara, ta zer sentitu liteken ere dudako egin da jada. Baina laburren, itz bakarreko gisara, igual sentitu dezakeguna deserosotasuna da. Igual sentitu dezakeguna deserosotasuna da. Deserosotasuna izan leike, hotza ezpada beroa. Baina gauza bat daduka ona, hotzan zendula egoa. Gurutze puntu bat egon leike, ia esan gabe doa. Sagardoak badu jatorri klasea eta generoa. Sagardoak badu jatorri klasea eta generoa. Sagardoari jarri altzera begira, 10 botilak daude imanan neurrira. Haiengoan joan etorri jira eta bira, hor ere bide derrak gurutzatzen dira. Sagardoa latza da usurbilentzako, euskaldunak hartu ohi duena ontzako. Galdera deseroso bat arazuentzako, sagardorik balda musulmanentzako. Zorrotzi bilidala horra testigoa, sustrai hau urrunago beti doa. Ta oraingo hori pozoi eta guztikoa, lasai sagardoarena bada muztioa. Maialen beti izan da intelektuala, poetikoa bezain espirituala. Deseroso sentitu data orain ala, ez nun espero erantzun tradizionala. Barkatu sustraigera guzur berekoak, ez intelektualak baina balekoak. Jakintxu antiakademia eta kalekoak,
Kredituik emate altzun atzo gauekoak. Maialen mintzo zara bart gaueko planez, begi txikikin esnau baitzara aidanez. Azzaite bart gauean ein zena esanez, ni goizetan egon naiz baina gauean Hori programan parte iruditzen neri, lehendabizi afaldu kontzertuan segi. Gero pote bat eta bi hiru ez gehiegi, aprezio egitearen usurbildarreri. Ustuko alzenuten zerbeza kupela, zerbeza ez pasegon sardua bestela. Baina jakin apustu egingo nukela, beste ikastaro bat egin zenutela. Izketan badakigu horixe suertean, eta gustatzen zaigu luze jardutean. Gauez gu, goizez eurak hori da trukean, gauz ederra izan da zuek entzutean. Ona izan da ta ez gendun ez espero txarrik, horrexegatik goaz arrotu xamarrik. Entzuten poztu gara ez da esan beharrik, ea ikasten dugun entzuten bakarrik. Azerbaian Senegal utzita atzean, Alemania Ekuador itxaso ertzean. Nik gaurtik espero dut ez lehengo antzean, sarriago topo egitea bide gurutzean. Joan beharra dago lasai egoteko, mugimendu etengabe bat dela tarteko. Berriz elkartu arte bihotza beteko, topa egin dezagun topo egiteko.